Kazetari lana egiten duzu Goizalde Radio Euskadin, Agasela Lutz saioan orain, asteburuetako goizetan. Argipitin bat jartzen duzue egunerokoan, ez da? Bai, behintzat saiatzen gara, oso ordu txikiak dira, eta jenteak behar du indarra eguna hasteko, ez? Batzuk ba, mendira doazelako, badagoelako jentea lanean ari dena, badagoelako jentea ezin duen alorik egin, eta nik uste dut beraientzako egiten dugula argia, edo agian beraiek dira gure argia, ez? Seguruen hori da bigarrena gehiago. Ezagunak dira Berriako irakurleentzat La Repetit zure zutabeak, zeure kezkei bidea egiteko lekua da? Bai, nik uste dut baietz. Azkenean olako jarraikortasun bat eskatzen dizu zutabe bat astero egiteak, eta aldi berean ariketa bat da zure pentsamenduak ordenatzeko eta zure kezkak ere ordenatzeko eta egitura bat emateko. Eta nik eskertzen diet Berriakoei ematen diaten aukeragatik, ze uste dut badela txoko bat, ba, oso barruan sentitzen dudana eta oso onuragarria dena niretzako behintzat barruan ditudan kezka horiek azalerazteko, ez? Egunkarietako azalei erreparatzen diezu eta garai batean baita argazkiei ere. Literaturarekin lotura dute? Bueno, literaturarekin denak du lotura, ez? Dena da literarioa eta dena da literaturarako bazka, ez? Azala gustatzen zaizkit konstrukziotik asko dutelako, ez? Eta hor ikusten delako edabide horren asmoa zein den eta semiotik aldetik eta oso interesgarria da. Eta, bueno, batzuk ikaragarri onak izaten direlako adirazteko ba, munduaren zerbait edo nahi duten, nabarmendu nahi duten albiste bat, zelan egiten duten, ba, ez dakit, uste dut Libegazionekoak zoragarriak dira, de New Yorkekoak harrigarriak dira, eta gero eta azal hobeagoak egiten dira. Eta gero ba, literatura gaia egia esan dena da, ez? Eta hor agertzen diren albiste guztietatik atara daiteke poema bat, novela bat, ipuin bat eta saiakera bat, noski. Kontaiguzu nor batuko den hemendik gutxira solasaldira. Bueno, etorriko da Txani Rodríguez, bera idazlea eta kazetaria da, Los Últimos Románticos idatzi du eta izugarrizko arrakasta izan du, gainera pelikula bihurtuko da. Eta bueno, bera gonbidatu dut batez ere ba, laguna garelako aspaldian eta berak irakurri zuelako lehenengoz Krakovia, bueno, Krakovia oraindik ere andamioetan zegoenean eta bueno, ilusia egiten dit. Zure arropa poltsa honetan batu. Alergiarik, pilularik, kalenturarik, minik, zorabiorik, aztoramendurik, jakin behar nukeen zerbait? Nori deitzea nahi duzu? Izan zintzo, bai? Goizalde lehen eleberria duzu Krakovia izeneko hau, bertan umorea darabilzu, mikatzatik baino garratzatik duela esango nuke. Bai, bai, izan ere niri umorea horrela gustatzen zait, ez? Irribarrerik ateratzen ez duena, edo barruan ateratzen duena irribarrea, ez? Iruditzen zait asko interesgarriagoa dela, eta ni ere gehiago betetzen da horrelako umoreak. Gainera iruditzen zait, bueno, bizitzaren garrastasunei eta mikastasunei aurre egiteko ezin aproposagoa dela, ez? Bada oka egitea bezala, ez? Bizitzari eta realitateari oka egiteko modu bat, ez? Eta gustatzen zait. Lehen pertsonan dago idatzita, emakumezkoa da protagonista, kazetaria, idazlea, zeu bezala badu zurekin loturarik? Bai, noski, badu lotura. Ba naiz ni eta ez naiz ni, ez? Nik uste dut dela ni bigarren aukera bat izango balu bezala, ez? Hau da, askotan, edo noizean behin, jendeak esaten dizu, atzera egin ahal izango bazenu, orain dakizun guztiarekin zer egingo zenuke. Ba horrelako zerbait da, baina protagonistak ez daki zer gertatuko zaion, baina bai bere jainkosak badaki zer gertatuko zaion, ez? Eta da, horrela errealitatea edo orduan gertatu zena bihurritzeko batetik eta eraldatzeko bestetik, ez? Gero azkenean, bada, ba, beste
bueno, beste uniberso batean egotea bezalako zerbait, ez? Esaten dute bada hortik multiversoen teoria, ez? Esaten duena gu existitzen garela uniberso guztietan, baina ez garela gu. Gure antzeko edo fisikoki gure moduko persona badela, baina beste egoera batzuetan, ez? Ba, nik uste dut horrelako zerbait dela protagonista hau eta bion arteko lotura. Berak gutxiago daki eta ausartagoa da eta nik 10 urte behar izan ditut berak pasatutako edo pasatuko duen guzti hori irentzteko. Hori da seguruen aldea eta berdintasuna, ez? Zauri larri batek eraman du protagonista ospitalera eta horrek sendatzeko behar duen botika sufrikarioa da, baina botika behar bezain beste behar du txistea kontatu. Bai, nik uste dut ez dela gauza arrotz bat, ez? Horrelako ospital bat ez leku bat da, baina aldi berean bada etxe bizitza bat han daudenentzat eta lantegi bat han dauden beste batzuentzat, ez? Eta lanabesa nolabait esateko hain da gordina eta hain da garratza, ba, nolabaiteko eramalea behar duela hori dena irentzteko eta aurrera egiteko bizi duzun horrekin, ez? Eta nik uste dut txisteak alde horretatik badirela elementu bat oso garrantzitsuak novela honetan, bueno, irentzgarriago egiteko kontatzen dena, ez? Eta bestetik protagonistak eta daudenek bizitzen dutena, ba, bueno, ba, beste era batera bizitzeko, ez? Agian distantzia batekin bizitzeko, erlatibizazio batekin bizitzeko ere bai. Orduen bidez adierazi dituzu hasierako txatalen izenburuak eta hoiei jarraituta jakingo dugu nola sentitzen den pertsonaia eta irakurleak ere berarekin batera jabetuko da egoeraz eta galduta egotearen sentimentua partekatu dezakete. Ba, nik uste dut nire asmoa hori zen hasieratik, ez? Ezerosotasun eta deskolokatze hori islatzea horren bidez, ez? Orduen bidez islatzen da, oso harina da, eta amaiera ere gauza bera da, ez? Bi denbora bezala daude hasiera eta amaierakoa eta gero erdikoa. Eta hasiera horretan nahi nuen askorik ez esan. Gertatzen zena, ze protagonistari ara sartzen denean, ez dakio oso ondo zer gertatu zaion, non dagoen, zertarako, nortzuk dira bere inguruan dauden persona horiek, eta berak sentitzen duen nora ez hori, sentiarazi nahi nuen horrela. Eta, bueno, nik uste dut neurri batean lortu dudala denbora horiek markatzen, ez? Eta, bai, ba, bueno, olako erritmo bizia ezarriz, hor gertatzen denari. Egia da baita ere, atzeko partean, kontrazalan, badagoela pista bat, norbaitek nahiago badu pistaren bidez jarraitu, ba, egin dezakela, baina nik beti gomendatzen dut, liburu bat astea holan Virginia, ez? Bueno, ia zer kontatzera, dijoan, eta alde horretatik uste du sentsazio hori areagotu egiten dela horrela eginik. Protagonistak bizi duen edo duen zauriari edo zuloari Stephen Hawking izena jarri diozu, distantziatik begiratu alizateko? Bai, eta aldi berean ere urkoago bihurtzeko, ez? Zauri bat edo Stephen Hawking deitzea, ba, diferentea da, ez? Zure parte bat bihurtzen duzu. Azkenean, gure bizitzan pasatzen zaizkigun gauzak, gauza txarrak batez ere, ba, errefusiatzeko joera handia daukagu, eta gureak ez balira bezala, ez? Eta nik uste dut kontrara egin behar dela, ez? Hau da, onartu zureak ere badirela, eta uste dut izen bat emanez, ba, bueno, egokia dela, eta protagonista honek erabaki hori hartzen du batetik, Stephen Hawkingek zulo beltzak aztertzen eman zuelako bizitza luzea, eta ia gehiena, eta bestetik, ba, bueno, badagoelako Stephen Hawkingen ganako nolabaiteko miresmena, ez? Eta, bueno, bada modu bat ere barre egiteko, eta ze hor ere badago umore bat, ez? Zure zulo beltzari izen bat jartzen diozunean eta Stephen Hawking denean badauka puntu beltz bat, nolabait esateko, eta bueno, aldi berean ere onarpen bat ere bada, ez? Onarpena zure buruaren onarpen bat ere bada, zure buru imperfektuaren onarpen bat. Mina zitzegin ordez,
protagonistak pairatzen duen min erraldoiaz mintzago zara, eta esaten duzu momentu batean minak pentsamendu oro ezabatu egiten duela. Bai. Bai, nik uste dut protagonista honek ez duela itxaroten hainbesteko mina, eta egia da minaren erdian, minean bakarrik pentsa dezakezula, eta min hori zelan usatu dela hasierako pentsamendua edo alegina, ez? Eta berak ulertzen du minaren minaz, beste modu batera tratatu behar duela mina, ez? Eta beste modu batera begiratu behar duela irensgarriagoa izateko eta hainbesteko min ez emateko. Eta horregatik hasten da kantatzen, bere burua despistatzen, izan ere mina zerebroaren baitan dago, ez? Eta agian eta dena okupatzen du. Min egiten duenean zerbaitek dena okupatzen dizu, ez dakit. Buruko min bat dugunean ez dugu beste zertan pentsatzen, bakarrik buruko min horretan, ez? Eta orduan berak erabiltzen dituen estrategiak dira despiste estrategiak, ez? Kantatzen hasiko naiz, ia zerebroa despistatzen den, eta kantuan jartzen ote duen bere atentzio guztia eta mina samurtzen doan, ez? Badaudelako momentu batzuk oso gordinak liburuan, eta protagonista hauek pairatzen du eta sufritzen du izugarri garbiketa batzuk daudenean, zauriaren garbiketak, ez? Eta horiek dira behar bada bere momenturik okerrenak leku honetan, ez? Eta uste dute denborarekin ikasten duela, teknika batzuk garatu egiten ditu, hori eramangarriago egiteko, baina hala ere minaren presentzia hor dago, ez? Mina, egia esan, gure bizitzan dagoen gauza bat da, ez da, eta oso gurea dena, ez? Gure gorputzarekin daukana zer ikusia, eta beti bizitza pasatzen dugu minari izkin egiten, ez? Pastillak hartzen ditugu minak entzeko, buruko mina dago zu pastilla, eta baina ez dira benetan aztertzen gure baitan gorputzak zer duen minori pairatzeko, ez? Hau da, lokartu egiten da, baina ez da berarekin nola baiteko solasaldia izaten. Eta uste dut honetan, badagoela protagonistaren aldetik alegin bat minarekin solas egiteko eta nola baiteko paktu batera ailegatzeko, ez? Zu izan zaite samurragoa eta ni ere izango naiz samurragoa ere bai. Baina horrek eragiten diona da, bere bizitza nolabait esan da, izoztuta bezala ustea, hain dagoelako ospitaleko giro horretan murgilduta. Bai, egia da. Bere bizitza izoztuta dago, bera sartu dalako ezleku batean, bera sartu dutelako denbora existitzen ez den toki batean, eta hor dena izozten da, kanpokoen begiradetatik dena izozten da. Ze denbora bat dago bizitak edo bizitek ekartzen dutena, agian telebistak ezartzen duena, baina hori dena desagertzen denean, hau da gure errealidadean dauden denborak desagertzen direnean, gelditzen zara zu zure errealidadearekin. Eta errealidadea da, lehen zena edo normalean izaten dena ez dela momentu horretan. Orain beste persona bada, edo persona bera beste egoera batean. Eta egin behar duena da, egoera horretan aurrera egin, ez? Hori da, personaje honek momentu batean erabakitzen du aurrera egingo duela. Eta aurrera egite horrek esan nahi du, ahaztu egin behar duela dena. Egia da, leiotik kanpora errealitate bat dagoela, eta bizitza hori dagoela, baina berari dagokiona momentu honetan da, eta nik uste dut, ospitale baten barruan dagoen jenteari gertatzen zaio, ez? Bere burua zaindu behar du, bere burua osatu behar du, eta horretarako ahaztu behar du, hau da, metaforarik ederrena da, zu heltzen zarenean horrelako leku batera, biluztu egiten zaituzte, eta jazten dizute olako oial urdin nazkagarri bat, eta horrekin zoaz, eta horrekin pasatzen duzu hor barruan zauden denbora. Beraz, hori da biziko duzunaren metafora bat, ez? Hemen beste persona bat zara. Hemen zara, gaixo bat, zainduko zaituztena, eta aurrera egin beharko duzuna, zure aldetik ere zerbait jartzen. Eta horrek esan nahi du, izoztu egin behar duzula zure mundua, zure ordura arteko mundua, berriro ere itzultzeko mundu horretara, ez? Hau da, pause antzeko bat egiten da bizitzan. 10 urte aurreragoko gertakizun bada jaso dezuna eleberrian, baina idatzi oso azkar edo denbora laburrean egin duzu, kontatzeko beharra zenuelako edo literaturarako aitzakia eman dizulako?
Bueno, gauza bien gaitik, ez? Nik behar dut nire liseriketa egin eta horretarako behar dut denbora, ze uste dut denboraren distantzia barik historia hau ezin izango nuela kontatu. Eta denboraren distantziak utzi dit, ba hori, ez? Umorea erabilia izatea eta atakalarrietan jarri harren personajea, ba beti umore puntu horrekin, ba beste gauza bat eta desdramatizatu historia hau. Eta gero harin idatzi nuen, harin idatzi nuen denbora fisikoan harin idatzi nuelako eta bai, erabili nituelako nire oporraldi bat idazteko. Eta oso argi nuelako zer egin nahi nuen. Egia da, komplikatuena izan dela niretzako zelan amaitu liburu hau, eta zer egin amaitzeko, baina nik uste dut gutxi gora bera arkitektura guztia pentsatuta nuela. Gero, ba, oso argi neukan poesia ez zela izango, oso argi neukan ibilbide luzeagoko edo erritmo luzeagoko kontakizun egin behar nuela, kontatzeko eta sentiarazi nahi nuena. Eta alde horretatik, hasieran ipuinak ziren, baina gero bilakatu zen nuela, ba, jabetu nintzelako, ipuinek euren artean bazutela loturarik eta azkenean, novela bat zela, ez? Baina, sakralizatu barik novela, ez? Nahi dut, nik uste dut oso zilegiak direla beste generoak eta izan ere, uste dut, beste genero batzuk interesgarriagoak eta aberasgarriagoak direla novela baino.